gaur ari gera ospatzen aldaketarako marea ekimenaren amaiera. Duela aste batzuk aurkeztu genuen Pasaian, eta ekimenaren helburua zen, nolabait, kontzientziak piztea, gaur egun daukagun larrialdi klimatiko eta betez ere itsas hondakin eta hondakin plastikoekin dugun arazoaren inguruan. Izan ditugu 40 ekitaldi inguru Pasaian, ekimen inguru, eta ekimen horiek izan dira askotarikoak, aztertu ditugu kostaldeak, aztertu ditugu ibaiak, egin ditugu hondakin bilketak, egin dugu hondakinen arrantza bai Urgainazalan eta bai Urrazpian, ezagutu ditugu Aztiko zentro teknologikoko laborategiak, eta beste ekimen pila bat, eragile pila batekin egin dugu lan, herriko merkatariekin, kirolariekin, Materontzieko museo aktiboarekin, eta egia esan izan da gozada bat aurtengoa. Helburua izan du herri osoaren kontzientzia piztea eta batez ere ekimenean geroz eta babes gehiago batzea. Joan den urtean hasi ginen xume-xume, bai Mater eta Buzeo Donostirekin, eta aurten lortu dugu 11 eragile gurekin batera biltzea, elkarlanean aritzea, eta esan bezala, gaur hemen festan egia da, aur mordoa etorri dela, prestatu dugun instrumentu birziklatuen tailerrera, baina helburua ez da bakarrik aurren kontzientzia piztea, nahiz eta garrantzitsua den, etorkizuneko helduak beraiek izango dira, baizik eta da herri osoaren eta komunitate osoaren kontzientzia piztea eta arazoaz jabetza eta batez ere arazoari aurre egitea. Hemen gaude aldaketaren marearen festa ospatzen, azkenean izan dira hilabete batzuk oso jardura askorekin, egia esan, itsashondakinean aurka eta batez ere gure itsasoaren zaintzan, eragile ezberdinak parte hartu dugunak, Gumaterretik noski nola ez, egin ditugu itsashondakinen arrantzak, egin ditugu itsashondakinen hilketak eta egin ditugu erakusketak ezagutzeko zein den arazoa eta batez ere zer dagoen gure esku gure itsasoa zaintzeko egunero. Baina gozada da egia esan azkenean herri mailan kontzientzia hau piztea eta elkarrekin marea hau aldaketaren marea hau sortzea, oso kontent. Badakit Pasaian zehar egin dituztela ekimen ezberdinak, guri Donibanen tokatu zitzaigun errekara joatea bertan dauden izaki bizidunak zeintzuk ziren eta nola zauden ikertzera. Jetxe ginen Katiuskekin errekara, hondarra jaso genuen eta bertan gero analizatu genuen ze bizidun mota zeuden eta bizidun mota horiek erakusten dituzten gauzak. Hanka gehiago bazezkaten seinale hobeagoa zen, ura garbia zegoen edo ez. Eta horrela ikusi genuen ze bizidun mota zeuden gure erreketan ez, eta ze garrantzitsu den hauek garbi mantentzea, bizidun hauek ere ondo jarraitzen. Nik egiten duan da zera da, jendeak bota egiten dituen gauzekin, nik hartu ditut eta berrera biltzen ditut, gauzak musika tresnak egiteko, Gaude egiten musika tresnen tailerra, berrailualeitako materialekin edo etxean topatu ditugun gauzekin, erakutsi zelan egin daiteken musika edo zer gauzarekin, eta honen ondoren gure ikuskizuna egingo dugu, Matraka Manon Tropo, gure lehen ikuskizuna, musika egiten dugu edo zein katxarrorekin. Eskailera batekin, atxur batekin, etarik. Matrakatik saiatu egiten garena zera da, musika hurbildu, modu hurbil baten, barregarri baten, gero ere mundua zaindu beharreko kontzientzia hori gure neurrian zabaltzen, eta nola ez sormena lantzen.